ostirala gaurkoan astia amaitzeko eguna proposa eta Sigurriturrita ekarri dut ospakizun errezeta bat. Atzo eskendu nahikoa ospatu, gehiago oraindik. Ondik handia bai. Ahiakin hau atzotik. Zaina, zure urtebetetziak biher dau ospatzea ostegun baten, ostira baten, asteburu osoan da. Ekarri dut, biribilki batzuk, udaberriko biribilki horrek? Bai. Vietnamekuak, txinatarrak, eta Vietnamekuak desberdina dien. Eta orduan, ekarri ditut Vietnamekuak zen iudan anibilinaz, da ikasten ibilinaz mota desberdinak, eta anitzen daue ospakizun moduan. Hau da, ez da egunerokotasunean jaten da bien errezeta bat. Egun berezietako zerbait da? Egun berezietan. Izazkenean, lana badauka, beraz eure jaten daue, urte betetzetan, atzo egin binagoen errezeta bat zan, baina enintzen ezakoro, gaur be, ez? Galdera bat. Esan. Nola gurtzen dute Vietnamen? Zer esaten da? Kasi zen duen, nola esan? Ez naz akordatzen? Dios. Parkatu. Hello. Well. Hello. Enaz akordatzen, orduan. Esango zu zelan zan errezetia? Bota. Eta gero ikertuko. Lehenengo saltza horretarako berakatza fin moztu eta arrain saltxarekin, azukriakin, lima sukuakin, urakin eta pikante apurtxo batekin nahaziko eta hori gorde ingo. Gero azenarioa eta tipuleta zuritxu, zati luzetan eta fin-finetan moztu eta berakatza zati txikitan bebai, txerri aragixeatuakin nahazi, arrautzakin bebai, gatza, piperbeltza eta azukre apurtxo bat bota, eta gero arrozolatak busti, betegarrixa erdixan jarri eta biribilkiak osatuko ditugu. Bukatzeko biribilki horrek frigitxu ingo ditugu eta saltzakin eta osto berde apurtxo batzukin barrura. Osto berdiak, letxuga zati bat eta gero hartu dut menda. Dudako hemen gure txorieneko hortuan. Baina, eurak martorri xajartze dutzie eta baukie letxugaz aparte beste horan osto berde haundi beste batzuk. Baina guk hemen ez daukagunak. Berez, eskuragarri daukagunak, honek erresenak. Moldatu induzula pixka errezeta alegia. Eta eske, zelan zan, gero bilatin biot, zelan zaten zan kaixo, bai, karo, egunero, esaten gabe, aztu injat. Eta, zen modu, Vietnam. Bai. Lehen gota bai, merezi da jutia? Hombre, merezi zelan ez da mereziko. Ez da ki, batzuk juten die bidai ez da inola eta esaten du, bai, ero gehiago espero nuen, gutxeo espero nuen, ondo dago, ez joan. Egon zara nun bait, esango zinula, ez da merezi? Bai. Bai? Hombre. Nik betzat munduko leku danak merezi dauela. Hombre, dana merezi bai, baina badaude toki batzuk esaten zuela, banik ona enitzake bueltatuko. Ez da zetan, edo esan. Zen astu duzu hor, Patri? Ba, hemen jarri dut, ura. Gero, arrain salda. Arrain salda dela usaintxua bada. Baina ez da, jendeak ulertu desan, ez da fumet bat, ez da arrain saltza bat. Salda, inda... Salda ez da, arrain saltza. Bai, eta hau jarri da, bi irukoeak da asko jota, zedauka zaporia, intentxo usaina bebai. Bai, usaina ez da bape ona, hori inoiz. Gero, azukria. Hori behitxu, Asian, Vietnamen, Tailandean, badaukie, azukre puntua botatzen janarixai hori pila bat. Orduan, hau. Eta ez bakarrik oso gintzan, baizik eta orokorrean danai azukrea, kasiko zoa eta asko jandu zoan? Hori, pila bat. Pikante puntutxo bat, eta honek jarriko zaude bai, lima sukua, eta berakatza holan birrinduta. Eta akorda unaz etorri jat burura. Sin chao, sin chao. Sin chao da, Vietnamen, kaixo. Sin chao. Sin chao. Egun guztian dira. Hemen biribilkiakan, antza bi omen daukate goikuon, direla biribilki freskoak. Bai? Eta gero, basukin goduzona, txakio. Txakio da, hau, frigituak. Bai, betxu. Hau izango zian, biribilki frigituak eta bestea biribilki freskoak. Kuriosoa dela, zuk hizkuntzatik hasi nahi duzuna, esatezu. Ez, euskaraz biribilki freskoak, biribilki frigituak. Bintzat, norbaitek euskaraz badu ulertzen, biribilki bietan erabiltzen da. Bai, baina hauek, ez daukate batak bestearekin zer ikusirik inundik inora ere. Ez dauki. Bai, han desberdinak zauzen, eta, nik inditxut guztira, 3 sukaldaritza ikastaro. Eta gero, behin esperientzia baten bai kruzero bat olan egin gauen, eta gorbe erakutzen oskuen kosinatzen justo biribilki batzuk egun baten freskoak eta beste baten frigitxoak. Berez, inditxut, dastatu isa egunero, baina nik 5 aldiz egin ditu biribilkiak. Eta 5 lekuetan zien errezeta desberdinak.
Baina, betegarri ezberdina, laniteko modua ezberdina, ero zer Ez, zen? betegarrixak desberdinak, ze batzuk jartze dutzie, perretxiko batzuk. Bai. Beste batzuk aragi xeatua, eta bebai otarra iskak. Beste batzuk botatze dutzie, bebai fideo, sojasko fideuak edo arroz fideuak. Beste batzuk Barruan arroza, sartuta? bai, barruan sartuta eta gero frigituta. Oh. Bueno, saltzia bai, batzuk hau arrain saltzia. Beste batzuk jartze dutzie, kakabuete saltzia, bueno. Errez da pila bat eta oso desberdinak euren artean. Eta bilkaria beti arrozoleta hauek izaten dira? Hori bai, hori beti, hori bai ala bai. Aha. Eta hori aukera hori ezberdinak, ez? Frigituta ero bestea. Hori da. Gozarien esan gauden hau, ez? Gozarien ez, baina gozari xan be, ez pentsau gozari gozua zala, eh? Gozari goxua. Bai, goxua bai, baina goxua baina ez da dultzia. Esan, ez. Bai. Hori gu egia da, bueno, guk Asia alderan egon da nao, Nepalen, Tailandian, eta Japonian egon da nao, eta zuk esaten duzuna, ez? Hori, gu daukon hori, percepzio hori beti gozaria, gozoa, ero dultzeakin da izan behar duela, bueno, hori ona pixkanaka ere etortzen ari da, eta jendeak, pixka, esaten, igual guakamole bat, ero aguakateakin, ero ogia tomatearekin, oliba oliarekin, ero gazira gehiago botatzen ari da, baina garai batean, ogi txigortua gurina eta marmeladarekin, zerealak, gaietak, beti, eta holako beti gozo aldera izaten zen gehiago, ez? Gure salda? Saltza, listo? Saltza. Bai? Ja, oso goxua da. Baina, bueno, nek probagoten ez banko jari ez notzen gura emotian, bain ere babadanakin. Bai, eran, baitu kuriosua da, ze gozaltzeko, gozaltzen da berdina bai, bazkaltzeko, afaltzeko, da gozaltzeko, eta egunero sopa bero-bero bat. Holan, fideo sopa bero-bero bat, itxen daue, fo deitzen dana, P-H-O, fo. Bai. Po ez da esaten, ez da fo, euren. Baina po idazten da, eta oso goxua. Baina bai, kuriosua da, ze kristoneko berua itxen daia, goizeko xeiretatik, eta hor, sopa bero bat eratia, igual, holan, printzipioz ez tozu ikusten oso logikoa, baina oso ondo sartzen da, eguna azteko oso aproposa. Desertuko, Afrikako desertuan da duden, nomadak eta ere, te beroa hartzen dute, eta esaten dute. Hor, badauka bere zentzua, ze horako tokiatean guri, ez beti daukau oroimenean, freskagarri bat, ero garagardo zerbait hotzotza hartzea, bero handi egiten duenean. Baina hor, ze gertatzen da hori eraten duzunean, izerdi gehiago botatzen duzu, zure zure gorputzak lanin behar du hori berotzeko. 36 gradutara sartu duzuna hor 3-4 gradutan hori berotu inbartu zure gorputzak. Orduan, lanean hasten da hori berotzeko, eta izerditan jartzen za. Zuk ordea zerbait beroa hartzen baduzu, gorputzak ez du ezerrin behar, ez du lan egin behar hori temperatura egokian jartzeko. Orduan, izerdi gutxi botatzen da, eta hori, egia da hor Sahara huiak eta guztien baiuzu, normalean ez, gu juten gara galtzamotzetan da erropa gabe, eta freskagarriak eraten, da eure doaz tapa inda, goitik bera, eta gauza beroa gartzen. Eta beraiek nik uste dut, gu baino gehiago jakingo dutela holako kontuetan. Eta honik bai, tapauta joeten ziren beti, mangalusetan, eta gero holako bixerekin, bufandakin da ikusi gaben jendia zapixekin, eta ez jaki guztetan moreno jartzien. Koloria, zurixa. Bai da, igual hemen San Moruen indala ez dakit, 1 urte edo, hor, moreno zauzen azalan, zien lan eitzen zabienak, gure landetan eta gure lurretan. Kanpuan zegoen jendia, eta erregeak eta beti txuri-txuri, barruan zeudela. Ez dakit horregatik izango dan, edo bebai egisa da, ane guzkisa, oso fuertia dela, ez dela hemen moruan, ane moten dotzu, eta egun baten ja gorri-gorri zauz orduan, osasunan aldetik bebai imaginatzen dut, zer ikusi xaukiko dauela, baina bai, beti tapauta bauda da dana bero jaten dabe. Gorrixena hemen gertatzen da baita, etortzen ikusten txuzunean turista ingles eta alemanak, areke gorri-gorri, ez da egun batero bi, baina haiek ere etortzen direnean moreno jarri nahi izaten dute 2 egunetan, da eta ikusten dituzute esatuzu, ze mina, oean sartzerakoan. Ostras! Bueno, Vietnam nik enekiena da, bertako kafeagatik, famatua dela, nik aukera izan zen du. Zuk oso kafezalea, baina... Han bihurtu nintzen zebetxo, eske ninaz gozo salia,
kafesalia, baina oso gozosalia da. Ba, hori, esne kondentsatuakin zerbitzen zauien, dauki kafe mota pila bat, eta han asko gustau jaten. Eta bitxo, anekdota bezala, lehenengo egunean ingauen olako fritur bat, ez? Hori, ba, hiri guztixetan gustatzen gako itxia. Eta orduan egin zozkun, ba, gaztetxo batek, zaukan 19 urte, eta zan turismo unibertsitateko ikasle bat, ez? Eta zabien praktiketan, zebera gaina gaztelera zin gauen, Eta bai, gaztelera zabien ikasten hori dala 3 urte, eta da, hor, gazteleraz, da oso gondo. Eta orduan galdetu zotzagun, ez? Ba, purtxo bat, gehiago ezagutzeko hango jendia da. Eta zei bintzen zare holan lagunekin itxen asteburutan. Da esauzkun, ni, elkartzen gara horan parketxo baten, eta hartzen dugu kafia. Eta denizek edan nik pentsau ginen, hau esate osko, ez esati harren, ondo egoten gare patxarra eraten, ardagoa eraten, moskortu arte, da ez. Eta guk esan garen, ez da gizert, eta guk esan zotzagun. Ba, ziur izango diela garagarduak. Eta berak, ez, kafia. Eta, ala zan. Eta ze juten dira, beraien termoarekin, o kafea nola egin dute? Zuzoiaz, parke batera, eta mundu oso alan, multzotan jarritxa, ematen dut, botello bila hitxe da bizela, eta diz, kafia eraten. Eta nola eramaten dute, termoetan kafea? Han egisa da, leku danetan dauela hori, take away detzen dana, plastikozko basot xoten eta ataratzen dut zuena. Hartzen dute, eta kafea olako prestatuarekin juten dira? Bai, eta olako prestatuakin, edo bai, hemen taberna dauzen moruan, hau da, kale baten, lerro baten, egon lehike, 20 taberna. Bai. 20 kafe den da. Eta kafea era ezberdinetan hartzen dute, ero... Bai. Hemen, gero eta gehiago dago, egia da, gaur egun juteza eta olako kafetegietan eta badaukazu horrelako karta txiki bat, eta 6-8 era ezberdinetan, bonboi kafea, kafea cappuccinoa, ez dakiz zerekin, esne ezberdinak, noski. Bai. Hemen, kuriosua da, ze itxen daue kafe bat oso berezixa, kafe berezi pila bat daukie, koko kafea, hori, gatz kafea, bai, gatzak enzke oso kuriosua da. Gatz kafea ni beti entzun izan dut, hori agian dako dala. Hau da, kriston biamonakin egoten zinenean, hori eran, eta tripak 6 joan garbitzen zizkizun, ze dana botatzen zen dut. Hori, sorpresa moduan, ekarriko ditut, igual, programa baten dako lan errazetak itxeko, Vietnameko kafiak, ze bat nahi dut, zuk probatzia, ze da, arrautza kafia. Itxen da hori. Arrautza kafia itxen dago ez, behitxu, hori, Vietnam eta Frantzia eta Estatu Batuetako gerran ondorioz, geratu zen, baliabide barik. Eta orduan esnia etzaukena inbeste. Orduan, bati okorritu jakoan esnia bota biharrian, esnia etzauen, botatzia arrautzan zuringua, irabiatu holan, bai, merengia izango bazan moruan, eta orduan itxen zaben kafia horrekin. Eta gero, joen da, hobetzen da, ontxe botatzen dut zie, gorringua holan arrotuta, esne gozok isakin, ematen dut tiramisu bat moruan, orduan, atatzen kafia, gero, nasketa hori gainetik, eta goran, dau, Krematxo, ematen dut tiramisu bat, bai, oso goxua. Nik hori, kapesua da, hori dauketa puntauta, hori dala azkenean zuk esan duzuna, esne kondentsatuarekin, kafe hotz esne kondentsatuarekin, ze hemen kafe berua esne kondentsatuarekin, kafe berua hori ezagutzen du, bonboi kafero uste dut dala. Baina nik kafe hotza esne kondentsatuarekin enuen ezagutzen. Baina, kuriosua da, ze kafe sua deitzotzia. Kafe sua? Euskera sua, berua da. Hotza. Hori da, hotza. Errezeta, nola da, Biteli? Hemen txegabiz, betegarrixa itxen, azkenean gure arroz olata joengo die. Betegarri batekin hemen, erdixa, eta joengo gara apurtxo, gutxineka biltzen. Orduan, zer erungo dau gure betegarrixak. Alde batetik, azenarioa, joengo garela fin mosten. Gero, behitxu, hauek... Ibilinaz bilatzen, ez dut aurkitxu, sojasko kimuak. Kimu freskoak? Soja deitzen dinak, bai, ez dut aurkitxu, baina horrek be, botabiko ziren hemen apurtxo bat. Eraman bidau bai, txerrikisa, haraki xeatua. Ez, azkenean, baukaguna. Gero, gatza eta piper beltza, eramango dau, baina esan dut oso amorratuak diela, azukrianak, orduan. Honi ere azukria. Bai, danai azukria, honi pitxin bat, gatza eta piper beltza, eta gontxe jarriko tzaue bai berakatza, tipuleta eta arrautza. Eta, joango gara itxen, betegarrixa. Arroz olatak erabiliko ditugu hemen, Patri, arroz landaketak eta ikusteko aukera izan duzu? Bai, pila bat.
Laguziko zut. Bueno, argazki legunan aipatu xaketan. zenuen, ez? Hau, arratoi berezi hori bertako arroz, gero enteratu garela guk hemen gura investigazio lan egiten dugu, eta koronavirusako transmititzen omen dutela baita enteratu gara arratoi horiek, orduan, ba espada jute mazeta ondo kozinatu. Ez da zure hartu eta buruak kendu eta jan, ez. Tataki bat. Arratoi tataki bat. Ez. Baina, bueno, arroz landaketa handiak ere gomen daude. Bai, pila bat, iparraldian eta hegoaldian bai, badauz, erdialdian ez hainbeste. Danian ibilizara? Danian ibilizara? Bai, ni hegoaldera heldu nintzen eta iparralderaino joen ginen. Hegazkinez, trenez, autobusez eta motorrakin. Beraz, hori, ingenitxun, transporte danak ikusi da. Ikusi nuen dokumental bat egon batean, hango turismo dokumental bat, eta ez da ze hiriburu zan, ni estresatu ingo nitzake. 10.000 motor teorikoaki ordenatuta ez dakit, nola ez dienan beraien artean txoke egiten. Erotzekoa, dana motorrak pila bat, antzean, munduko moto gehien daukan laugarren herrialdea da. Bai, sinisten dut. Asko ibiltzen omen direla, ez? Han mundu osoak betxu hemen... Hori eguraldiak indoa. Ez pentsau, bebai oso euritsua da. Ni bileten hau motorrian eta txubaskeruakin, eta eurixa barra. Botatzen duenean, bota iten, tantakak izango dira, horiek ito iten zaituzten. Eta gukasieran, egisa da, oran ikusten zu trafikoa da, jende pila bat, motor pila bat, zean, hemen kotxia daukogun moruen, han, jendeak motorra daukaz, askoz behin merkiagoa da, eta gasolina kontua eta bebai. Eta ibilbide motza, igual ingo dituzte, ez dakit izango da. Bai, igual izat ikusi xaukiko da. Eta ibili ginen da, hasieran emotoskun bilurra, olako bat alokatzia. Baina, gero... Ibili ginen, gero alokatu gauen bat, eta naiz eta soro ibili, soro moruen, moldatu ginen. Beraz, bai. Polizia realda. Haitu, horan entzunda, ematen du, gogua bintzat bertara juteko, janariak eta orokorrian zen ondo, ni kontatu izan dira zuen egunoketan ondo jandu zuela. Oso goxua gainera, pentsau jatena da, betxu hasian ni egondan hau herrialde desentetan, eta oso gastronomia, ez dakit, bariatua. Bai, hemen moruan, soiez, iparraldera, hegoaldera, mendebaldera da, herrialdera da dauz, gastronomia mota pila bat, erritik erredera pila bat aldatzen da. Eta batetik ezberdintasun handia dago, asko aldatzen da. Asko, benetan. Produktuetan baita? Ikusi dituzu produktu ezberdinak, gero leku... Bai, produktuak eta basauzen bai desberdinak, eta bai, azkenian ze betxu, iparraldera baldin basoia, zan ez dau, azkenean hainbeste euririk itxen, orduan arrozakin ez dago itxen. Ez ebez, orduan hainbeste arroz ez da jaten, da... Koko ura bakarrik eraten dute, pila bat. Koko ura beste. Hori, informazio hori ez da, zenik irakurri hortik eta, ez da, koko ura juten dira denak eraten denbora guztian, da padek esan dit. Nik enauen ikusi. Zakit, igual uarteren baten edo bada uarte bat, da nik uarte horretare, enintzen heldu, beraz... Han izango zan. Han izango da. Han izango zan. Han izango zan. Bueno, arrautza. Hementxe, eta... Hau da, eren egunin genitun, azkenian, oinarrian, haragi bolak eta egiten dienean, antzeko izaten da gehienetan, ez? Gero, ontzeko gauza ezberdinak, izan espeziak, izan belarrak, izan barazkiak, gero, betegarri nagusia, haragiak kasu hontan. Hori da, eta handaukiena pila bat, die belair usaintxuak. Han dana mendakin eta dana martorriakin. Bueno, badauki, 10 belar mota desberdin, batzuk nik, ez nitsunak, ez entzun, ez ezagutu, ez ebe. Eta bai, oso goxuak. Eta proteina moduan, arraia, txerrikia, beia, ze ikusi duzu gehiago? Oi asko, eta txala bai asko. Hori sopa, esan dut zutena sopa, hori beti itxena txalakin. Beraz oso goxua. Hau bai, gero zuk, imaginatzen duzu, soia zela da eskatzen duzu, betxunik nahi dut, hori ez, txal sopa bat. Eta imaginatzen duzu, atarakotzula, holan aspizuna, zati bat holan garbixa, igual ataratzen duzu, edo ze gauza. Bueno, anakardoak eta piper beltzak gehien esportatzen duen munduko herrialdea omen da baita. Anakardoak bai? Bai. Pentsatzen India bai urbil ibiriko da, Piernan omen da. Eta, kasualian lehengunean egon nintzen hitzeiten hemen Euskal Herrian badago lagun bat, personajian niko dala oin aurten gaina Amazonalsen 3 hilabete zituen, da hori, olako kobasulo bat indute oin
14 ordu terdi ibili dira lurra azpian, gure lagun bat, eta bueno, komendatzen diot hemen, hiru jun zaitez Vietnamera, zen munduko kobasulorik handiena omen dago bertan, 5 metroko luzera duena, eta 200 metroko altura, eta 150 metroko zabalera omen dauka, horako beraien zulo ondienean, así que, daukazu urrengo erronka bat, eta horako hauzetan niko artista da gure hiru, nik uste animatuko dela. Betxo, mongotzut truko bat, holako torteak eitzeko. Hau, 5 ikastaruetan berdin eitzen zabien. Batzuk, esaten da betxo, hau, azkenean arrozolatak ez di oso malguak. Ez, die gogor gogorak. Hau kendu ingo, bueno... Gaineko beti lehortu iten dira, horiek beti kendu inbar dira. Orduan, hau daukagula, batzuk gustatzen dakien malguak eta bihurtzeko hemen oitxuria dau uretan sartzeko. Baina uretan sartzen badituzu, segitxuan bihurtzen dira oso malguegiak. Orduan bebai gero, lan itxeko eta saiak izaten dira. Orduan, trapotxo bat, urez... Ondo guzti? Busti, lehortu bebai apurtxo bat, eta alde batetik. Eta esetasun horrekin, trapuak ematen dion esetasun horrekin nahikoa da? Bai. Guk gure duguna itxeko, behintzat bai. Orduan ontsi jarriko hemen txea. Eskuakin. Betegarria? Betegarria. Gogoratu, betegarri ezberdinak izan aldirela, Hori da. Baina hasiko gara biltzen, lehengo. Holaxe, gero puntak sartuko itxugu oran, zuko parixak biltzen, badaukatzu esperientzia. Ez. Moldatzen esan moldatzen ez. Moldatzen zara. Eta, holaxe. Eta holaxe, ingo itxugu batzuk. Nahi zu probatzia? Etxan. Itxu, utzikotzut. Txaron, zuzendu behar dela goza. 5 metroko luzera esan dut. Ez, 5 kilometroko luzera. Eta hau direna... ez duten. Ez que bestaldea ez dut ulertu. 200 metro altue, hor da, daukana, nola da, zulo handiena, bobeda handiena, hori. Baina, luzeran hemen badauzkago gehiago, baina 5 kilometroko luzera, 500 metroko altuera, bere toki altuenean da, 150, ja, nazten egin ez, 200 metro. Azkenean, kontu da. Bueno, Juan, arrikrutzera Juan oinati da, eta asko zue eta hori da, eta altopoko zue kabernetako lehoian ezurdura eta behar dana. Eta aldara telebistako ikasuik ezein. Hori da, betxu, nik erakutzi dutzu eta trapuan, trukua, baina, karo, han funtzionatzen zaben, baina hemen bai kontuan izan bida, hau askoz be lehorraua dela, ez dagoela inbeste esetasun, orduan, lehor baldin badagor, grifoko uretik pasa apurtxo bat, nire ikusi oztazuen moruen, eta listo, hini erakutziko zuet berriz. Zenan itxendan, eta horrekin nahiko, betxu hartze duzue bat. 5 kilometro, 200 metro altuera eta 150 zabalera. Bai, zuzenduta. Isilik ekipo, Bakoitza berera. Bale. Lurreti daude, hau, ze seriotasun falta profesionala, eta hau gero, ez da eskubiderik. Madre, gu dauzkagun ardura guztiak eta hemen jende aurrean kontu kontari egitza, eta dena ezin dugu ondo esan? Pazientzia. Kristona. Bueno, hola xe joango gara itxen. Gure zu proba bat. Busti, alde bisetatik. Bai, nauze. Eta ontxe bidaliko zuzuri bai lanetan, ez? Baina, bueno, ala ere hau, bustita horrela nahi dut esan, nik orain arte esatizut, nik beratu izan dut, beratu. Ez, purtxo bat bustitzeakin ikusten dozu. Bai. Eta ero trapuaren kontu hori gustatu zait, hori... Bai, da, eskazien, ezetasuna mantentzeko. Ikusiko, zigoriturritak. Horrela, hau, garrantzitsua da, horrela egitea, eta artez egotia, gorputza artez, beti telebistaren aurrean gorputza artez, eta begira, horra. Orduan, betegarri pixkat hartzen duzu, Ez hain, beste mutil. Betegarri pixkat gutxio hartzen duzu, Bai. Eta jartzen duzu horrela. Luzetu imar duzu, eskua da, hau eskuekin egitea, Han, nahi izan ezkero goiara erabili alduzu, baina eskuekin. Eta orduan, bilkari hartzen duzu horrela, eta inoiz oparirik jarri duzu, opariekin dituzu. Jarraitxo. Hau, sartzen duzu barrura, txak, hau, barrura, nik hemen zelo pixka sartuko neok, baina, bueno, ez du ikusten zeloik ez duela behar. Eta bildu egiten dugunan, plas, hemen dik horrela, estutu pixkat. Horrek ematago gehiago txinatarra, vietnamekua baino, Haundixe gisa. Bueno, neurrikua, Baina, bueno, emon dutzut bostekua.
Batetik 10era, Bakarri bosta, letxea. segi xaguruzgoa. Ba, ez da egin nekatzo palmera zati hori, manizun, patre. Aizu, txoriene bukatzen bada noiz paitz, antzerki xan bebai, baukatzu Bai, zu guztezu. manerak, bai. Bueno, Antzerki lanetan da. Itziber, nahi gozu egun ematen, zuen lantaldean da jutea, nahi jungunez. Bueno, hau betetzen jungo gara eta erotorriko gara, edo nuen modu, padre? Bai, Batzuk untxe, beteko ditugu? uste dut Albertok nahi daula bat itxia. Torri, Alberto? Venga, lantaldekoak goi pasako ditugu. Bai. Bueno, ontxe gatoz. Bueno, amentxe dauzkau gure biribilkitxuak. Eta ingo duna da, frigitxu, gutxinaka. Bai. Bala. Gua, lapurtxo bat geitxin gau. Bai. Dauku bostian, batetik beratzira bostian. Zingo da salto? Ez dakik, baina pustu inda ba espada eta... Ba, ez da sukalde. Bere onda ekiteko, ba espada, iskinatek jarri nez. Eta honek gutxinaka inbidiez, bezala, gure arrosolatak itxatxingo die bata bestiakin. Beraz, gutxinaka. Eta hau Joango gara. kurruskarik geratzen da, ez? Bai, hori da. Baina joeten da hori, gutxinaka egiten, ez da holan gauza sartzen dozuna frikitzen dana momentuan. Ato zu bizian, ez? Hori da. Eta gero, Holaxe. saltzan busti iten die. Saltza gainetik ez. Saltza bueno. aparte juten da, gainetik botatzen diote. Ba, behitxu, han, berriz be, Bai, danetati dau. ja. Orduan, Herrialde handia. hori da, danetati dau, berez, nik proposatza dutzutena da, behitxu, hartuko, holako letxuga zati bat, Bai, menda apurtxo bat, hau, frigituta dagoenean, gainean. Saltza eta pixka gainean. saltzapur bat. Eta gero, crash, dana barruna. Oso ondo, vale. Ona gomida, ikusiko zu. Bai. Kaleko postuetan da holakoa badaude, hola, kaleko sukaldaritza asko ikusten da? Honek geixau jatetxietan. Kalietan eta gero geixau ikusten da, ba hori, sopak, arrosak eta holakoak. Baina bai, ezken ikusten dut honek, azkenian balana badaukala, eta ez, ezke geixa esan ez da ikusten. Beraz, abia itxen duguna azkena, Prezioak eta jatea eta merkea izango da. oso merkia, ze behitxu, gero gainera nik udan enitxut Vietnam, Kamboia eta Tailandia. Tailandia ikusten daia, ba, turismoa jasotzen da bilela azkenengo 20-25 urtietan asko. Orduan, ba, bueno, han bazkaltzeak kalian, ez da garez dixabez, baina, bueno, 5-6 eurotan eta balau. Vale. Hau hemen be jarriz janzik ebokadio bat 5 eurotan. Baina Vietnamen, euro baten. Euro bat? Bai, han badau oso ogitarteko lan tipikoa ban mi deitzen da, ze frantzesakan egon ziren, bageta utzi zabien, eta, bueno, geroan, ba, euren bete garrixekin eta betetzen daue, ni pila guztau jaten, eta 80 zentimotan, zaben, ogitarteko bakoitza. Beraz, afaldu zeike, ba, hori, ba, bat 60 Letxe. Bueno. Letxe gorrion. Eta hizkuntza aldetik eta inglesarekin da moldatzea bada ondo moldatzen dan? Ba, bueno, badau jendia moldatzen dela, gero jendia gutxiago moldatzen dela, baina nik pentsatzen dut bai, bidaiatzen soia zenean eta baten batek jakiten badagoelan ingelesa perfektu, gure dago esan bai turista asko jasotzen ditxula. Bai. Orduan gero ba, galtzen da kutsu hori. Zuk esan duzunat. Abentura Tailandian kutsu eta hori. hori, Tailandian inglesa seguru normalean ja turismoarekin ohituago daude eta ingelesez jente gazte gehienak eta badaki eta ez nagusia gaian ez. Baina, bueno, ba holako zu esan herrialdetan hori da, pila bat aldatu da. Orduan, bueno, ba, gutxinaka. Moldatu ginen. Bai, ingelesakin, onan seinaliekin, akordatena iparraldien egon ginela, eta iparraldian badau, ba, bueno, jendeak ezakixela vietnamita bez. Ze badau solako etnia batzuk, ez dakixa ez ingelesa, ez vietnamita, ez? Beraien hizkuntza propio daukatena, ez? Bai, ba, gure euskeria izango bazan moruan. Eta horreikin askotan, ba, olako, bueno, ba, traduktoriakin, mobilekoekin, da, horan berbaitzen, da bai. Gu oindala eta 10 urte Europa guztitik biltzen ginen eskalatzen bidaiatzen, da Alemaniara da jote ginen, da gure inglesa egia da zan modukoa, eta garai hartan beti goratzen ez, jute ginen toki guztietan inglesa be oso gutxi jende, eta dendetara jonda esaten zion. Gaina euskera esaten zion. Olakoak 4. Zenba, behiratzen zen duen, eta ordaindu, eta listo, eta molda, azkenean nik uste dut. Bai, edo argazki bat, atarakostazu, Japonian egon ginenean, joan izan ginen jatetxetara non dena Japonia idatzita zegoen, eta ez zegoen ez marrazkirik, ez argazkirik, ze batzuetan
nahiz eta japoniarrez idatzita egon, argazkiak zeuden, plateran, eta orduan, ideia bat iten zinen zer izango zen, baina beste batzutan, bueno, zerbitzariak tutik ez inglesa, eta, bueno, anazten hartu, eta, venga, hau, izena markatu, eta ea zerrote zen. Bai. Eta, bueno, abentura pixka, eta badauka bere... Bueno, honek, mongotzau, apurtxo bat gehiago, Bai. holan, urre kolorea hartu deixien, eta 2 minututan bueltan gauz. Bueno, badana prest, hartuko bolako biribilkitxo bat, moztuko hau erditxik, eta behitxo. Hau da, nik esaten otzuna holan proposamen moruan. Plan jartze oso. Bai. Hemen da ostotxo bat hemendik, mentxe gainean, holan. Eta gero, hartu da, hor... Norbera bustia hor pixat, hori da, nik ingoitxut bi, gero argazkitako jarrikot holan politxak, baina nik ingot holan zuretzako bat, eta niretako beste bat, hemen da ostotxo batekin. Eta gero gainekua da, holako, bueno, bai, gatzospin bat, bai, gozua, apur bat garratza, gozua dago. Pitxo. Zaila bintza badu, berezia. Bai, eta potentia da gainera. Beraz, zapore honedonak, barrura. Eta, betxiko zezo eskua hor hartu. Hau idea gure, Vietnameko biribilkiak. Beraz. Orduan. Holaxe, lan bokaio etxo bat, moruan hemen saltza gehiago jarriko zau, eta barrura. Nioz, ointxe bai, badauka biribilik izana, badauka kurruskaria, dauka eragizan zaporia, menda... Bertan horrelako badaude, ni Vietnamera joateko prest. Eta nire gaurko bigarren errezeta, ni ere oporretara jungo naiz, eta errezeta hau oporretan egin genuen. Eta izango da, azken egingo dana, izokin gisatua, patatekin. Eta berez, egin nuen hau, izokin gehiago neuken patata baino. Berez, asmoa zen, marmitako antzeko bat egitea, baina gero izokina botata. Baina, egia esan, erosi nuen olako kilo bat izokin haragia, garbia, eta patata gutxi batzuen euskan, da esan duen, bueno, moldatu egingo dut. Hori, esan binotzun, izokin gisatua patatakin, batek esango da utxean, marmitakua. Ez, hau da, alderantziz, izango zen, haraki gisatua moduan, patata da guarnizioa bakarri. Ok. Nagusia, plater nagusia izokina izango da, izokin gehiago izango du, patatak baino. Eta nola egingo dugu hau? Lehenko jarriko dut, baratxuria eta tipula erregosten, holako salda pastilla batekin, gero horri pipermin punta batzu botako izkiot, patata kraskatu, bertara bota, ardo zuriarekin busti, tomate saltza pixka bat, eta arraisaldarekin busti ondoren, patatak ondo erregosten utziko ditu. Izokina laukita moztu, eta patata egina dagoenean, hor botako dugu. 3-4 minutu irakiten utziko du dena, eta listo, kanpora. Eta hau, hori, kanpinean gaina, parregarri izan zen, ze kanpinean ginen, eta ondoko ez da, holandarra, onungoa zen, baina, egun guztia goten zen behira, da nik kozinatu kanpoan iten dute, eguraldi hona iten duenean autokarranakin, eta behira, eta errezeta hau galdetu inzian, itxura oso hona zeukala, eta nolai nuen, bueno, nik sukaldaritza frantzesez azaltzen badakit. Bai? Frantzian lan egin nuen, nik bakarriakit hori, melange, kupe, holako gauzak. Baina inglesez sukaldaritzako terminoak ez dakizkit. Ez dakit, orduan, bien artean moldatu ginen. Bestela, jarri hemen da ikusi pauso da. Amigo, orduan ez. Ni ingelesez, azkenean, liburu pila bat irakurtze ditudan ez ingelesez. Liburuta. Ni gertatu zitzaidan, junitzenean hosteleritza ikasi nuen, frantzesa eman genuen, 3 urtetan egia esan oso gutxi ikasi nuela. Eta gero, hor Martinen bitartez, Michel Gerard sukaldaria hundiaren jatetxera joteko aukera izan genuen. Eta han, sukaldean lanean eginera ulertzen nuen, gutxi ora era, baina jazten zirenean beraien bikote eta hitz egiten. Oporretaz, parrandataz da, enuen ulertzen ezer. Osagaiak eta horre. Bai, eta hau moztu honekin, hau naztu horrela, hori bai, baina ja beste zerbaitetan, atzo
ero nun bizi zara, nolako da zure ingurua? Kri, ideaik ez. Eta, honekin berdina, inglesarekin alderantziz, dakit pixkat, ez pentsa nire inglesa da. Baina, bueno, holan moldatzeko moduan, baina ja, sukalde kontuak eta, pixkat horre... Bai, ez teknikoak dienak eta ja hor apurtxo bat saiagoan. Kutan... Zer? Kut, ez da moztu? Kat. Kat. Baina kuti azten da. Bai, hori da Kat ez da katua? Shakespeare. Hori da. Hori da, nire makirakurtzen zaren, gaztetan. Hor, grazintzian, zegoen niz bat, eta enekien frantzesez esan, osagai bat, eta nire orduan, nire hor lehenengoetan nagusia zena, eskoziarra, eta berak esan zian, in English it's cauliflower. Cauliflower, ala, ostra, betikua, cauliflower, hain handestan. Eta, bueno, horre, baina, bitu, nez goratzen nola San Frantzesez cauliflowerra, asaloria, eta ingles esan zuenean, bai, hori badakin ezinan. Bueno, kasunetan, cauliflowerrik ez, izokina izena bai, erresa da. Inglesez. Nola da? Salmon. Salmon, ez? Salmon. Salmon biherrien salmon. Bai, jazta. Ez da salmon. Ez, salmon. Salmon da uste frantzesez. Igual bai. Salmon fume. Salmon fume, bai. Izango da. Baina, bueno, izokin ezabizen kosinatzen ontan aldarrikatuko ditu gure arraindegixak, ez? Azkenean, bada norbaitek eroste ditxula horrek arrainatalak etortzen dienak ontziratutak arraindegi gonduan supermerkatutan eta, bueno, horrek, egisa da, hilara hundisa dagoenean arraindegixan, da prisa daukosunean, bueno, erosuak die, baina arraindegixan bertan erosten badotxuzue arrainak, goben daukotzue, hobeto, arrainak izango dira askozue fresku hauak, eta, bueno, gainera bebai, perrexila oparitukotzue, hori garrantzitsua dela bebai, eta gero, errezetak eta partekatzeko bebai, ondo etorten da. Eta moztuko dizute, zuk nahi duzun, galetengo dizute, zer da, labean egiteko, plantxan egiteko, ordua, horren ara, bera, hau sartuko, bitu, hauen neukan, burua eta hemen daukat izokinana eta fumez bat egiten nahi, zalda bat, arrai zalda bat. Neukanan, eta nik urarekin busti nuen, eta, bueno, horretik botanion pastilla, zapore pixkat zerbaiten izateko, gaur ala ere botako dio, nik egia esan, nik etxean ohitura handia daukat, gatza gutxio erabiltzen dut, gatza gutxio erabiltzen dut, eta horrelako gauzak erabiltzen dut, baina, bueno, hor da. Hori uretan disolbatzen dozu eta, bueno, ezagutze dituzue horako pastillak saldanak badauz, arrain saldanak, aragi saldanak, oiaskuanak, barazkixenak bebai badauz. Ni dana aragianek. Bai, nik bebai etxean erabiltzeko oitxuria besta baina, noixen behin aukitzen dut, eta hori, azkenengo momentutarako eta erabiltzen dut. Hori, gero, zigorrak esan dauena, gatz puntuak bebai, kontu zibili bizarie, zehonek aukitzen daue, 153 gatza. Eta gero, osagaixak eta irakurtzen bozu bai, bueno, osasuntxuak ez diez, danak agertzen die, honek, gehigarrixak izaten die, eta zaporia, hori intentzua itzateko eta altzagarrixak. Hor, egia da, dena moduan, kalidade ezberdinetakoa daude, eta hor jute mazatera merkeetara, horiek izango dira pixkat, eskastxua. Baina, garestixenak ez pentsau dienik oso berak. Dauz batzuk oso garestixak dienak, ez diela pastilla moduan die, hautsak, eta orduan horrek itxaitxustena barazkixak eta oiaskua, aragisa edo danadalakua jatzeitxuste, imaginatzen dut, olako erretilua hundixetan, lehortzen da die, eta gero behin lehortuta, egotzen daue edana, hautza bihurtu arte, eta ez da pastilla moduan, baina, olako koiarakada bat, litro baten botata, sartuzik esalda ona osagai osasuntxuekin. Baina igual, holan ez dakit, 4-5 koiarakadak balixo gatzu igual, 10 euro, orduan. Etxian eikia beti da. Ez da zaila, oso erreza dira holako pastillak eitea, etxean, aukera txorieneko lehen denboraldia seginenean uste dut, lehenetako saioetako batean hori erakutzi nuen nola egin pastilla hauek etxean, eta nik oin, egia da, ez da euskadala, baina izaten du normalean, egiten dut, olako lapiko askarrean sartzen du barazki pila bat eta ezurrak eta hori, gero, kendu ezurrak, birrindu egiten dut ondo, gatza desente botatzen zaio, eta nik gero izozgaioan poto batean daukat. Eta ez da guztiz izozten, ze gatza desente botatzen dio. Orduan, gero, nahi izan ezkero baita honek izotzaiteko horrek laukitzu, horretan gordea dituzue, gatz gutxio botata, eta izoztuta geratzen dira, eta horiek erabili. Baina, bueno, esan dakoa,
Eta gisa, Ostalitza munduan erabiltzen dira eta. Eta gisa, saldaitzen dozunean etxien, izaten dara askoz osasuntxuagoa, merkiagoa, bueno, ez dakit izango da, pastilla baino merkiagoa ez da izango hori ziurze, horrek oso merkia die, baina behin itxen dozula, zeike 5-6 litro, eta gero gorde. Bai. Bueno, patata zuritzen noa, gero, gauzatxo bat, nikan pikillo piper batzun euskan, sobratu zitzaizkiala bezperan guarnizio moduan, da aie botan izkion. Baina, bueno, nik esan nuen, hemen, izango banuke pikantea botako nien. Orduan nik hemen pipermin batzun euskan, oskaiuan hauek, piperminak honek, ez dira ospinetakoa, baina bai holan konserban, saltzen dituztenak, eta pipermina botako dio. Berez, esate izuet, errezeta originalean, egun hartan improvisatu nuena, egin dituen pikillo piper batzuekin, baina piper morra bota aldiozue, piper berdea bota aldiozue, ero nola ez, gaur erabiliko du moduan, horako pipermin pikante bizi bat. Osondo. Eta, bueno, saioa amaitzen gabizela, botako bolan albiste bat irakurri dutena oindala gutxi, eta ez dakirak izun, erresuma batuan, 3 pertsona desberdinen denian aurrat jaioleike. Orduan, hori itxen dabe normalian gaixotasunak eta gurasuengatik erentzia daukotzun senda ezinak dien gaixotasunak ekideteko umiek. Hori dala 7 urte prausan Mexikon, eta gaur egun, bueno. Eta hori usten dute egiten? Bai, gaur egun, erresuma batuan behintzen legezkoa dan gauza bada. Bai. Ez dakit, Euskal Herrixan uste dut ondiokan ezin dalain. Baina, bueno, gainera, badabor, debatia, bai da filosofikoa purtxo bat, ez? Zori ondo dau, ez dau... Hombre, ja ez esaten da, ez? Hemendik urte batzu barru eskatuko dio ni nahi dut izatea nire seme alaba, bat 80koa, beltza, begi marroiak eta... Bai, baina hori ja... Kartara izango da, hori egongo da? Baina nik esate dut zutena, geixau kartara... Gaixotasun kontuegaz... Hori da, bai, osea, estetikoki baino, da azkenean, gaixotasun horrek ekideteko da aur osasuntxuak jaixotzeko, eta gero esaten dago bai, izango dela, zenbait gaixotasunen desagerpena betirako. Beraz, bueno, eta zure bi gurasuak biologikoak berdinak jarraiten dago izaten, baina bakarrik saltzen gako, 3. pertsona baten denea. Orduan, bueno, ez dakit, printzipioz, geixau ikertu biko da, bueno. Ez dakit nire esan. Zuia auki bidezunak, nik igual aukitzo dutenerako nire eman goztie aukeria, baina... Zorionez erosaritzarre, bai, nire semia dia, nire aitan karakterra, bonizat, bueno... Zure DNA badaukie. Badaukate zerbait, batek beste baino gehiago, baina, eta zein goiu, beste batzuk atara... Esaten dago ez, bere familixei antza daukanak, erderaz esaten da... Katuan umia, katakumia da, Patri, hor besterik ez da. Hemen, espaduzen nahi pikatzea, hasi horiek kendu. Nik esan dizuet, Zurdana barrura. Patriren, gaur ez daudekat hemen Patriren lepokoa, piperminena, baina gaur jarri halko genuke hemen, Bai, ikuste gainera jarriko zazula... Dena. Zenbat, 5. Bai, baina ez dut hain beste pikatzen, Ez diek aiena piperak bezala? Bueno... Gure txikiari olako pare bat eperritik esartu dizkiotela ematen du batzutan, Uga, esaten dana mabaletxe bat, gure txikiak, bikoteak esatik, zure berdina atera da, nik haukat. Hori bakitzu, gauza honetan, esaten da, eske dauka nire antza pila bat, baina gauza txarra dienean, zure berdina da. Beti bestea. Bai, hori nire gura zuen artean bai beti egoten zen. Bueno, patata pixka garbitu, eta oin, bueno, baingo ituguna da, kraskatu, pusketa hunditan, horrela, hemen, 2 buelta eman, tomate pixka bota, eta ardo txuria botako dut, ni txakolina bota niola, Bizkaiko txakolina neukan, pena eman zidan, gehi, zan nuen, honek, normalean nolako errezetetan nik, basoka da hon bat, 200 bat mililitro botatze ditut, eta kasu urtan, gutxiagokin ere ondo da, gaina umeak tartean daude, eta ez zaieko meni, Baina, holako ardo txuri bat ere ondo etortzen zaio honi, eta gero lurruntzen denean esan dakoa, salda honekin busti, eta hemen bai izango da marmitakoa egiten dugunean moduan. Ja, bukaeran patata ina dagoenean, orduan, hartu eta botako diogu izokina laukitxo eta moztuta. Nik egia esan,
itxura erra zeukan, izokina olako denda batean jun ginen, eta arrandegi txiki bat zeukan, eta bertan erosi genuen, eta, bueno, plater bakarra izan zen. Ikusten duzen moduan. Ez tozu gehiago, azkenean badakotzu lagungarrexa, badakotzu proteinia, bueno, barazki moruan kontoleik ez, tipula eta tomatia. Bai. Eta bi egun, honekin, eta arazitzen kasuelaka da, eder bat egin nuen, eta bi egunetarako izan genuen honekin. Utziko diogu honi, irekinaldi bat ematen, irekinaldi hon bat, lurruntzeko erdira erokutxora ardua, gero bustingo dugu salda honekin, estali bakarrik, eta, bueno, bitartean gero jongo nez, mosten hemen azala kendu diot, eta hau laukitxotan da jongo gara mosten gure izokina, gatzez eta ondu, eta hemen bukatzea bukarean besterik ez egu. Beira, zeitxura daukan. Plop, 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 plop. Honek. Bueno, hemen dauzkau gure izokin pusketa moztuta, gatzez eta onduta, eta honek, tamaina honekin, iru minutu utziko dugu hemen, eta maira denok, ikusi duzue, ez dauka, eta hemen, later, osagai nagusia, izokina. Hemen, badago, marmitako baten, ingo genuen nik hemen, ez dakit... Entzuten pikantia esan bizin dugu. Ez. Pikantia, bai, usaia badauka, Bai, horregatik. Izokin pixka gutxeo botako denera, baina hemen ikusten duzuek, haientzen dana, izokina da, eta honi, utziko du tapa jarri, eta beste 3 minutu plop, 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 2 minutu sua itzalita, eta maira. Oso ondo. Hello, my neighbor. This is my salmon recipe. Salmon stew. Stew, yeah. Bai. Yeah. Smells very good. Yeah. Oso ondo usaintzen du. Yeah. Eta, sí. Eta itxura oso ona dauka. Very nice girl. Bueno. Another one. Iraierako, errepikapenerako, bakigu nor joango dan. Yeah. Bai. Okay. Bueno, honekin, gure gaurko saioak bukatuta, eta aste honetako egin beharrak ero lanak egin da Patricia Biteli. Bai, bakarrik geratzen da, disfrutatzea, aste bukaera, plater hau, apurtxo bat, izokin apurtxo bat, patata apurtxo bat, pikantia, desente? Dauka, pikantia. Gero pixka gehiago bota dugu, nartu behar dago, eta oin, it's hot. Bakitu behitu, hot, pikantiana eta beruana, berdina dela. Berdina da? Osa, esateko... Spicy, alzeik ez, baina, beti. Kasu jan alduzu, pipermin bat ibarrakoa hotza dagoena, baina hot egon, eta hau berua dagoela, hot baita. Hoi da. Oso goxua. Benetan goxua. Okoikako. Eta zuek aste buruena pasa, eta astelenean. Hementxe, musu bat, agur. Agur.